Galdera bat, zeintzuk dira azaldu ez ditudan erakarpenak? Zeintzuk? Zenbat dira? Aiba, berriro ere, bi galdera. Ara, ongi etorri kurneuzun eretzokora kultura atalera. Zeintzuk diren erakarpen sexuala eta erakarpen erromantikoa. Bai, eta zorrazak, begira, erakarpen erromantikoa bada norbait erromantikoki erakartzen gaituenean. Hau da, normalean kalean esaten dugunean, berarekin bizitza osoa eman nahi dut. Hori erakarpen erromantikoa da. Eta erakarpen sexuala bada norbait sexualki erakartzen gaituenean. Hau da, berarekin txortan egin nahi dugunean. Itxo. Eta erakarpen sexuala orientazio sexualaren oinarri da. Eta erakarpen erromantikoa orientazio afektiboaren oinarri da. Oso erraz. Bi gauza desberdin dira, Ez dira gauza bera. Badakit normalean gauza bera dela uste dugula, baina ez dira gauza bera. Adibidez, ni izan daiteke heteroromantikoa eta bisexuala. Hau da, bakarrik maite mintzen naz beste generorekiko, baina ohean genero guztiekin egon daiteke. Ara,